Orain, oinez jarraitu beharko duzu. Eraikinaren beste aldean dago. Korri! Ez dut inor ikusten. Mapatik desagertu egin da. Kaka, konexioa haula da. Itzuli egin da. Kantoi horren bueltan dago. Hemen jende asko dago, eman arrastoren bat. Oso agertu daukazu. Geldi! Aurrera garazi, zeurea da. Kaka, azpi, ezkerre da eskuin, azkar. Eskuinera jodu. Itxaron! Haupa garazi, hortxe haukazu. Geldi! Nor zara? Eta zergatik egiten ari zara hau? Zibakean! Ez, erantzun arte. Nik ez dakit ez zerra dos? Begira, pertsona hori edozein dela ere, delitu bat egiten ari da, eta zu haren konplizea zara. Ni? Publikazioak programatzatik ordaintzen didate. Nork? Ez dakit, jarraibide egiten diet kasu, besterik ez. Telefono zenbakirik, edo daturen bat? Zibegiratzen. Ados.